Iker, goraintziak hemen, Astiarra aldetik, eta ire puntua erantzunez hemen bertsua. Zemuz Astigarragan turistari gabe, itxita lizeaga ipintza astarbe, isiltasuna eginda herriaren jabe, baina mugak itxita ditugu goitabe, ta turista izateko desiatzen gaude. Ta turista izateko desiatzen gaude. Tani berriz katiak egin aurre egiteko, kuadrian aukera bat baino gehiago bauzket, baina dauneko 3 bat o 4 bat pasagea, eta hau etxetikan korroska beharren, eskaluak korroska izango litzake, eta horregatik etxealdea egiten dut, Urrutxu Zumara aldea, baina urrutiko eneko lehen guzua bialduko jot puntua. Neko espero diat ondo ibiliko aizela, goraintziak txen da inguruko da nahi, eta hemen iretzako puntua. Aspertzerik balda urruti aldean,